Kaixo eta ongitorriak saio berri batera gaur urriak 11 ostirala. Bi elkarrizketa izango ditugu. Alde batetik Aritz Irribas egongo da gurekin. Soldata duinak eskatzen ari dituzte NUPeko irakasle eta ikertzaile laboralentzako eta honen inguruan hitz egitera dator. Eta beste alde batetik Koldo Martinezekin egongo gara. Duela egun batzuk Iruñeko zinegotzi izateari utzi zion eta bere ibilbide politikoaren inguruan arituko gara berarekin. Baina hauekin hasi baino lehen goazen gure betiko edukiarekin. Goazen orain gaurko efemerideekin. Gaurko egun batean, 1957an greba historikoa abiatu zuten Dakar eta Niger lotzen dituen trenbideetako langileek. Langile frantziarrek zituzten eskubideak aldarrikatuz. Urte batzuk geroago, 1972an abortatzea egotzita 16 urteko neska baten aurkako epaiketa hasi zen Frantzian, Bobigniko haurren auzitegian. Egun berean, baina 2012an barkamena eskatu zion Peter Norman atletari Australiako parlamentuak post-mortem. Eta bukatzeko 2014 urtean Irlanda osoko 100.000 lagun inguru batu ziren Dublinen ur zerbitzuen pribatizazioaren aurka. Errepasatu dezagun aste honetarako agenda. Ostiralean, batetik Montxo Armendarizen atzera begirakoa egongo da ikusgai Nafarroako Filmotekan. Nafarroako Filmotekak Montxo Armendariz zinemagile nafarrari aitorpena egingo dio, atzera begirako emanaldiarekin. Nafarroako ikazkinak eta tasio emitiktuko dituzte. Nafarroako Filmotekan izango da arratsaldeko 7:00. Bestetik Les Cuisinieresen kontzertua egongo da geltokin. Les Cuisinieres taldea bidegurutze batean sortzen da. New Orleans inguruko musika tradizio ildo diferenteak praktikatzeko asmoz. Bidean aurrera, dantza jautziak ere gehituko dira gunbo horren lapikora. Doakoa da sarrera eta 8:00 hasiko da kontzertua. Gainera, Baizera taldearen kontzertua egongo da Zizur Nagusiko Kultur Etxean. Baizera taldeak erritmoak eta dantzak gidaturik dihardu. Iruñerriko 11 musikarik osatzen dute taldea eta 2 disko kaleratu dituzte. Azkenik lehena, funka sartu eta 3 abestiz osatutako Titereen showa. Zizur Nagusiko Kultur Etxean izango da kontzertua iluntzeko 9:00. Sarrerak 5 euroan egongo dira eskuragai. Larun batean, Julia Fernandez Zabaleta pastorala egongo da Burguen plazan. Ikuskizuna Zaldiko Maldiko Kultur Elkarteak ekoitzi du eta Iruñeko udalak sustatu. Mikel Tabernak idatzi zuen testua eta Egintz Iriart da erregentea. Antzerkia, musika, kantua eta dantza uztartzen dituen euskarazko lana da. 20. mendearen lehen herenean euskal hizkuntza eta kultura sustatzeko giltzarri izan zen Julia Fernandez Zabaleta irakaslearen omenez. Burgoen plazan taularatuko dute oraingoan, goizeko 11:00. Sarrera doakoa da eta gonbidapenak kondestablen eskuratu daitezke. Igandean, alde batetik, Anbotoko Mari antzezlana egongo da berako kulturretxean. Anbotoko Mari antzerkia, bideo animazioa, interakzioa eta musika biltzen dituen antzezlan multimedia da. Gari da protagonista, mutiko txoro bat. Lagunekin haserretu eta bakarrik abiatuko da Anbotora. Mariren aitzuloan sartu eta harri magiko bat aurkituko du. Harria bertan uzteko esaten dion ahotsari kasurik egin gabe, lapurtu eta alde egingo du. Mari atzetik abiatuko zaio. Arratsaldeko 5:00 berako kulturetxean. Beste alde batetik, 104 aurra izeneko antzerkia egingo dute Zizur Nagusiko Kultur Etxean. 104 aurra umezurtegi batean dago, adoptatua izateko irrikitan. Egoera berean dauden beste neska batzuek bezala, lan gogorra eginez ematen ditu egunak. Jantziak egiten eta josten. Esaten dietenez, horixe baita bidea adopzio familia bat lortzeko. Behin batean, ordea, neska berri bat iritsiko da, eta zalantzan jarriko du hori dena. Zizur Nagusiko Kulturetxean taularatuko dute lana arratsaldeko 6:00, eta sarrerak txarteldegian zein online eskuratu daitezke, 4 euroan.
Ikus dezagun gaurko egunkarien azalek zer dioten. Diario de Notiziasen titular nagusian, Txibitek presioa egin dio Sánchezi HT kanal eta A15 Madrilekiko loturan egindako inbertsioengatik. Lehendakariak baimena eskatu du azken urteetako Superbita 2025ko gastura bideratzeko. Gobernuari leialtasun instituzionala helarazi dio, baroi autonomiko sozialisten matxinada betean. PP kritikatu du trafikoaren eskualdaketari betoa jartzeagatik. Argazki nagusian Juan Carlos Unzue elako gaixoekin eta senideekin batera. Titularrean, elako gaixoek bere bizi kalitatea hobetuko duen lege bat dute. Araua 3 urteko atzerapenarekin onartu da, alderdien arteko aldeak direla eta. Gaixotasuna aurreratua dutenek 24 orduko arreta izango dute. 4.000 pertsona inguruk pairatzen dute patologia hori. Erdiko Berrian, Arrotxapeako krimenaren biktimak 20 labankada baino gehiago jaso zituen. Honen beheko berrietan, alde batetik Sumarrek Nafarroak estatuari egindako ekarpena berriz kalkulatzea eskatu du. Beste alde batetik, Nafarroak hilaren 21 baino lehen izan behar du selektibitateko azterketen eredua. Hori koloreko berrietan, Goikoan, Txiklana izango da Osasunaren lehen aurkaria kopan. Behekoan berriz, Nadalek erretiroa hartu du Davis kopa jokatu ondoren. Goiko berrietan, batean, Iruin herriko mankomunitateak taxi, zabor, ur eta bilabesa tasak igoko ditu. Bestean, 37.845 nafarrek gaixotasun kroniko bat dute, 134 diabetesa. Diario de Navarraren titular nagusian, Nafarroak gero eta baja gehiago eta iraupen luzeagokoak erregistratu ditu osasun mentalagatik. Batez beste 10 eguneko iraupena izan du eta 74 lanegunera iritsi da. Argazki nagusian Rafa Nadal dugu. Titularrean, agur Rafa. Rafa Nadal Espainiako kirolaririk onena tenis profesionaletik erretiratu da, lesioengatik murriztuta 38 urterekin. Eskuineko berrietan, alde batetik, Arrotxapean emakume bat hiltzeagatik atxilotutako gizonentzako kartzela zigorra. Beste alde batetik, ikerketak inguratu egin du eta Abalos ministro ohia inputatzeko zorian utzi du. Jarraian 2024ko superabita 2025ean gastatu ahal izatea eskatu dio Txibitek Sánchezi. Goiko berrietan batetik beste eraso bat Tuterako Osborneko zezenari. Bestetik Herriberriko paradorea 17 hilabetez itxita. Azkenik beldurrezko zinema lekarozko estudioetarako. Gara egunkariaren titular nagusian, Marlaskak 10 urte geroago onartu du zenbaketa bikoitzaren trampa. Fernando Grande Marlaska Espainiako barne ministroak aitortu egin zuen atzo sare bezalako euskal erakundeek behin eta berriz salatu dutena. Zigorren zenbaketa bikoitza Europarekin kontraesanean dago. Argazki nagusian, Israelek Nazio Batuen erakundearen kuartelari eraso dio eta sarraskiak jarraitzen du. Erdiko berrietan, Goikoan Arrotxapeako krimen matxistaren aurkako elkarretaratze feminista. Behekoan, Hernaniko hezkuntza komunitatea euskararen erabilera indartzen. Goiko berrian, HT, Nafarroako Ubidea eta Volkswagen funtsezko gaiak Sánchez eta Txibiterentzat. Beheko berrietan, alde batetik Mikel Urdangarinen kronika dugu. Aro digitalean demokrazia berritzeko gogoetak. Beste alde batetik pribatutasun bermea, Silicon Valleyren ereduari erronka egiteko ariete gisa. Azkenik, Hankan korearraren literaturako Nobelsaria giza hauskortasuna disekzionatzen duen bisturi poetikoa. Berriaren titular nagusian, munduan 650 milioi andrek sexu indarkeria pairatu dute adingabeak zirenean. UNICEFen arabera, biktimen erdiak baino gehiago bortxatu egin dituzte edo haietaz abusatu dute. UNICEFek nabarmendu du erasotzaile asko haurren gertukoak izaten direla. Goiko argazkian, Iruñeko udaletxe plazan izandako elkarretaratzea dugu, atzo. Titularrean, mugimendu feministak kalean salatu du Iruñeko hilketa biolentzia matxista dela. Beheko argazkian, Gorka Izagirre txirrindularia dugu. Honen hitzetan, ez naiz kontziente izan egindako bideaz, orain hasi naiz jabetzen. Goiko berrian, Nobel sariak, Hankan Hego Korearrak irabazi du literaturakoa.
Beheko berrietan alde batetik mobilizaziora deitu dute feministek Baionako herriko etxeko langile baten eraso matxistengatik. Beste alde batetik, migratzaileak euskarara nola erakarri aztertu dute Gasteizen. Euskal Herria Irratiaren titular nagusian emakumeenganako indarkeria oro gaitzetsi dute kalean. Herenegun hil zuen 25 urteko gizonezko batek 20 urteko emakumea Arrotxapea auzoan. Elkarretaratzea egin zuten atzo ehunka bizilagunek Iruñeko udaletxe plazan Euskal Herriko mundu martxak deituta. Gaur protestak deitu dituzte Bilbon eta Donostian. Itaiak Arrotxapea auzoan elkarretaratzea deitu du 7:00 Maiteminduen parkean. Eskuineko berrietan goikoan Iruña historiako aurrekontu handienen atarian. Iruñeko udalak datorren ekitaldirako duen hasierako gastu aurreikuspena 272 eta 279 milioi euro bitartekoa izanen dela jakinarazi dute aurrekontuak adosten hasteko lehen bileran EH Bilduk geroa bai eta zurekinek. Zenbateko horrek Iruña historiako aurrekontu handienen atarian jarriko luke. Behekoan, Ernaiko Goizane Begasen hitzetan, zezena espainolismoaren simboloa delako eraitsi dugu. Ernaik borroka eguna antolatu du urriaren 12rako, Tafallan, espainolismoaren eta faxismoaren gorakadari aurre egiteko. Mobilizazioa eguerdiko ordu batetan aterako da Tafallako San Francisco plazatik. Tafallako kaleak zeharkatu ondoren plazan amaituko da berriz. Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Aritz Iribasekin gaude. Kaixo, zer moduz? Kaixo, egunon, ongi, eta mila esker gonbidatzeagatik. Zuri. Soldata duinak eskatzen zuen nupeko irakasle eta ikertzaile laborantzerako, ezta? Bai, hala da, horretan ari gara momentu honetan, eta negoziaketa batean ari gara errektorearekin eta Nafar gobernuarekin. Eta azaldu dezakezu pixkat modu sakonean dagoen arazoa? Bai, arazoa aspaldiko arazoa da, bai. Gaur egun dugun lan hitzarmena oso aspaldikoa delako, 2008 urtekoa, ezta? Hori da lehenengo arazoa, ze zaharra den, ezta? Eta motzean daukagun arazoa da, eta ulertu dezagun, unibertsitatean badaude bi irakasle eta ikertzaile mota ezberdin, bai? Funtzionarioak direnak eta funtzionarioak ez garenak, bale? Eta nik ordezkatzen dut komitean, funtzionarioak ez garen taldea, garela talderik handiena, bai? Gutxi gora bera, 175, bai? Kasi gehiengo handi bat. Eta dauden arazoak dira, basteko oso soldata ezberdina dugula funtzionarioak eta funtzionarioak ez dugunok, bai? Espainiar estatuan ezberdintasun handiena duen unibertsitatea hemengo unibertsitate publikoa da, bai? Zentzu horretan. Eta horrekin batera, ulertzen dugu, arrakala hori oso handia dela, eta ez dela bidezkoa, lan berdina egiten dugulako, eta gainera ere ikusten dugu, beste sektore publikoan lan egiten duten bestelako langileekin ere, nolabait esatearren, gaizki ordaindua dagoela unibertsitatea edo gaizki ateratzen dela, ez, gure lana. Eta hori horrela izan da, horregatik gaude, ez, orain lanean eta borrokatzen. Eta nola da posible horrela egotea 2008-tik? Lehenengo gauza, 2008-tik ez da berritu lan hitzarmena. Egiari zor ez dakitzen batero egiten den edo ez, baina justo orain momentu apropos batean gaude hori berritu ahal izateko, Espainian unibertsitate legea aldatu delako. Eta lege berri horrek lan figura berriak sortu ditu eta baldintza berriak sortu ditu. Eta horrek bai ala bai eskatzen du lan hitzarmena berritzea, ezta? Orduan, hori horrela izan da, eta gainera jakin da, Nafar gobernuak unibertsitatearen lege propio bat ere egin nahi duela, momentu honetan beharrezkoa zen lan hitzarmen hori berritzea, eta horregatik jarri gara. Zergatik ez lehenago? Oso galdera ona, ez? Nik uste dut egin beharko zela ziurrenik lehenago, baina ez dakit zergatik ez den egin. Eta orain dagoen hitzarmenaren arira, Nafarroako gobernuak eskumena dauka edo oraindik ez?
Gaur egungo 2008koa zari gara? Bai, 2008ko lan hitzarmena sinatu zen bere garaian unibertsitatearekin, azkenean lan hitzarmena negoziatzen dugu unibertsitatearekin, baina gero gobernuak zehaztu behar ditu dekretu bidez zeintzuk diren gure soldatak, bai, adibidez besteak beste, beraz, gobernuak erabakitzen du azken batean, akordio horretan sinatu diren soldatak ordainduko dituen, edo ez dituen ordainduko, eta nola ordainduko dituen. Eta beraz, hori Nafar gobernuak edozein momentuan aldatu dezake. Eta arazo hau soilik nupen gertatzen da, edo beste unibertsitate batzuetan ere? Modu ezberdin batean, esango nuke beste unibertsitateetan ere gertatzen dela. Bai? Nik ez dakit zenbatero negoziatzen dituzten lan hitzarmenak. Bai? Badakit batzuetan zaharrak zirela ere bai. Badakit orain unibertsitate guztietan lan hitzarmen berriak egiten ari garela, legeak horrela zehazten duelako. Eta soldatari dagokionez, lehen aipatzen dizuna, ezta? Estatu osoan arrakala handiena duen unibertsitatea Nafarroko Unibertsitate Publikoa da. Beraz, hori ez da gertatzen beste unibertsitateetan. Hau da, beste unibertsitateetan funtzionarioak ez diren langileak ez daude horren gaizki ordainduak. Badituzte soldata duinagoak. Duinagoak izaten ahalko zirela, ziurrenik bai. Baina behintzat ez daukate hemen daukagun problematika sakon hori. Eta gero, zeren arabera dago soldata arrakala hori? Osea, zeren arabera dago hainbeste ezberdintasuna? Bai, zergatik, bueno, nahiko zaila da ulertza, ez, unibertsitatearen figurak eta kontua da unibertsitatera sartzen zarela, bai, sartzen zara doktoretza amaitzen duzunean. Eta hasiera batean badaukazu kontratu bat, deitzen dena doktore laguntzailea, izan daitekeela 6 urtekoa. Bai, suposatzen dela 6 urte horretan joan behar duzula ikasten unibertsitate barruko lan guztia egiten. Bai, zeilen formatu zara ikerkuntzan, baina orain hasi behar zara dozentzian, ikerkuntza zure kabuz egiten eta bar. Eta beraz, suposatzen da horretarako daudela 6 urte horiek. Bai? Behin pasatzen direla 6 urte horiek, orduan ja pasatzen alzara merituak lortzen baldin baituzu finkoa izatera. Bai? Eta finkoa izateak suposatzen zuen lehenengo gauza klase gehiago eman behar dituzula, eta bestelako lan ezberdinak egin behar dituzula unibertsitate barruan. Hau da, zure lan volumena nolabait handitzen dela, ezta? Eta orduan momentu horretan, printzipioz ez, soldata ere igo egiten zaizu, ezta? Eta gero aukera dago, behin finkoa zarela, funtzionarioa izateko. Baina hori ja izango zen hurrengo urrats bat. Eta berriro ere hor, lortzen duzunen funtzionario izatea, soldata ezberdintasun bat egon daiteke. Gertatzen dena da, beste unibertsitateetan adibidez, ez dagoela soldata ezberdintasunik funtzionarioen eta finkoen artean, eta Nafarroko Unibertsitate Publikoak erabaki zuela baietz. Legeak baimentzen du egotea, baina ez du zentzurik. Eta are gehiago, lege berriak ja ez du baimentzen hori gertatzea. Zergatik, funtzionarioek eta lan finkoa duten irakaslek lan berdina egin behar dutelako. Eta lan berdinarengatik soldata berdina kobratu beharko litzateke, ezta? Baina Nafarroko Unibertsitate Publikoan erabaki zen hori ez egitea horrela. Eta ez hori bakarrik, esan dut ez, hasieran 6 urte dituzula froga bezalako etapa batean. Nafarroko Unibertsitate Publikoak ere erabaki zuen ordaintzea figura horretan dauden irakaslei beste unibertsitate guztietan ordaintzen dietena, baino desente gutxiago. Orduan hor dago benetako arazoa, ezta? Ez dago horren beste funtzionarioekin gertatzen dena, ze funtzionarioen soldata finkatua dago estatutik, eta hori gutxi gora bera unibertsitate guztietan berdina da, baina aldiz hemen erabaki zuten funtzionarioak ez direnentzako askoz ere soldata baxuagoak jartzea beste unibertsitateetan egin zen bezala. Eta hor daukagu arazorik handiena. Osea, beraz, prestakuntza prozesua oso luzea da zuentzako. Zenbat irauten du gutxi gora bera? Zenbat irauten duen, gehiegi, bai. Ulertu behar dugu, unibertsitatera sartzeko lan finko batean eskakizun asko daudela. Lehenengo, eduki behar duzu karrera bat, baina karrera amaituta behar duzu ikerkuntzara sartuko zaituen master bat egitea. Izaten aldirela urte batekoak edo 2 urtekoak, segun ze masterrea egiten duzu. Nire kasuan adibidez 2 urtekoa izan zen. Eta behin bukatzen duzula masterra, orduan hasten alzara doktoretzarekin. Hor ja etortzen da lehenengo arazoa. Doktoretza egiten duzun bitartean,
ez duzu denborarik beste gauzak egiteko. Orduan, normalean, saiatzen zara, unibertsitatean bertan, beka bat lortzen, hori egiteko, edo oso beka gutxi daude, egoten dira 15 bat beka, gutxi gora bera, bakarrik, horrek esan nahi du, jende gehienak egiten duela doktoretza bere poltsikotik ordainduta, eta, karo, horrek oraindik egoera are eta gehiago zailtzen du, ezta? Eta orduan, hori, sartzen zara doktoretza bat egitera. Doktoretza programek berez 4 urtekoak dira, baina praktikan errealitate da ia inork ez duela bukatzen 4 urtetan. Normalena izaten da 5-6 urte behar izatea doktoretza amaitzeko. Segun ze baldintza izan dituzun eta ze prozesu pasatu duzun, ezta? Eta orduan bukatuko zenukeia doktoretza, hau da, egin duzu master bat urte bat edo 2 urtekoa eta doktoretza 4-6 urtekoa, bai? Eta orduan sartzen zara ja unibertsitatera lehenengo oposaketa pasatuta, bale? Eta ez zara sartzen zuzenean. Konkurso oposizio baten bidez sartu behar zara unibertsitatera. Eta esan dakoa, bai, pasatu dira 6, 7, 8 urte karrera amaitu zenuenetik, eta orduan lortzen duzu sartzea. Eta ez lan finko batera. 6 urtetako frogako lan batetara, meritu pila bat lortu behar dituzula, akreditazio asko lortu behar dituzulako, kongresuak, artikuluak, liburuak, gauza asko lortu behar dituzulako eta publikatu behar dituzulako, eta orduan, lortzen badituzu meritu horiek, beste oposaketa baten bidez, lortu dezakezu lan finko bat. Eta orduan izango zeneake lan finkoa. Eta gutxi gora bera da esaten duguna, normalean jendea iristen dela momentu horretara, zenbakiek diote 35 urteetarako iristen ahalko zinatekela. Praktikan iaia inorrez da iristen 40 urteak baino lehen. Horrek esan nahi du, 40 urtera arte edo gehiago, bazaudela borrokaten gabe batean, aber lortzen dituzun meritu guztiak lan finko bat lortu ahal izateko. Eta gainera, lehenengo 8 urteak, teorian 8, dira ordaintzen eta ez kobratzen. Beka bat lortzen baldin baduzu, kobratzen duzu, baina oso gutxi. Baina ez baldin baduzu bekarik lortzen, jende gehienak ez du bekarik lortzen. Orduan, nola finantziatzen duzu? Asteburuetan ez dakit non lan egiten, edo beste leku batean lan egiten eta doktoretza ahal duzun moduan, eta asteburuetan, eta oporretan, eta egiten. Eta horrek oraindik luzatzen du gehiago. Nik ezagutzen du jendea horrela egon behar izan duela, eta doktoretza azkenan 4-6 urte beharran izan direla 8-9 urte. Gainera gero iristen zara eta soldata ez da duina. Bai, hala da, zoritxarrez, ez? Osea, pasatzen duzu prozesu hori guztia eta lortzen duzunean sartzea unibertsitatera, soldata, egin duzun lan guzti horretarako ez da duina, ezta? Esan bezala, ezberdintasun handia dago funtzionarioekin, baina sektore publikoko beste hainbat lanekin ere arrakala oso handia da. Eta arazo hauen aurrean zeintzuk dira zuen eskakizun zehatzak? Momentu honetan gure eskakizunak dira, kobratu nahi dugula, beste unibertsitateetan kobratzen dena. Ez gehiago, ez gutxiago. Ulertzen dugu, egiten dugula inguruko unibertsitateetan egiten den lan berdina, adibidez EHUn, edo Zaragozakoan, edo Errioxakoan, kobratzen dutela gu baino desente gehiago, eta ulertzen dugu beste guztiok kobratzen duten berdina, kobratuko beharko genukeela besterik ez. Orduan, momentu honetan hori da eskatzen duguna. Beste unibertsitateetan egiten dena, eta beste gauza batzuetan legeak agintzen duena. Ze legeak orain agintzen du, lan finkoa duen irakasle batek, funtzionario baten soldata berdina izan behar dela. Eta hori ere horrela galderrikatzen dugu, legeak hala esaten duelako. Eta hau salatzeko nola antolatu zarete? Sindikatuekin jarri zarete kontaktuan, zenbateko prozesua izan da? Prozesua oso luzea izaten ari da. Lan hitzarmenaren negoziazioa urte hasieran hasi zen. Gutxi gora bera urtarrian hasi ginen negoziatzen, baina urtarriaren aurretik bagenekien lan hitzarmenarekin hasi behar ginela. Eta lan hau guztia aurreko, 2023ko udatik prestatzen ari gara. Bilerak egin izan ditugu sindikatuekin, bilerak egin izan ditugu beste unibertsitateko lankideekin, beste unibertsitateetako sindikatuekin, eta gero unibertsitate barruan, gaude sindikatu ezberdinak, eta gure artean, ez dut esango egunero, baina kasi batzuetan egunero hitz egiten gaude, bilerak egiten gaude, eta aldarrikapen ezberdinak, eta azkenan lan ezberdinak egiten ari gara bai. Eta zer kontatzen dute beste unibertsitateko irakasleak?
Beste unibertsitateetan, borrokatzen ari direla beraiek ere, beraien lan hitzarmenak hobetzeko, eta momentu askotan harridura aurpegiak jartzen dizkigute guk hemen ditugun baldintza batzuei buruz hitz egiten diegunean. Beraiek ere ez dutelako ulertzen nola izan daitekeen hemen Nafarroan bertan, ez? Ondoan dagoen unibertsitate batean, Euskal Autonomia Erkidegoan dagoenean edo kobratzen dutena, baina askoz gutxiago kobratzen egotea, ezta? Eta gehien bat hori harridura adierazten digute askotan, eta laguntza ematen digute eta informazioa, eta oso lagungarria izan da beste unibertsitateekin hitz egitea. Osa, haiek salatzen dute haien egoera, baina gero zuena ikusterakoan hori da, bai. esaten dute, Bai, azkenean bakoitzak berea, ez, begiratzen du beti, baina bai, beraiek esaten digute, ezta? Gure egoera oraindik eta okerragoa dela. Gero, irailaren 25ean egin zenuten elkarretaratze bat hor parlamentuaren aurrean, ezta? Bai, aurreko hori, irailaren 25ean, aukera izan genuen parlamentura joateko komisio batean hitz egitera, orain planteatzen ari dugun gai honen inguruan, pixka bat azaltzera zein den egoera, azaltzera zeintzuk diren gure eskakizunak, eta probestu genuen, ara joan behar genuela, mobilizazio bat egiteko eta kasu honetan kontzentrazio bat egiteko, ezta? Parlamentuaren aurrean, pixka bat, parlamentariek ere ikus dezaten ez garela bakarrik komitean eta sindikatuetan gauden langile batzuk, baizik eta egoera hau konpondu behar dela unibertsitateko irakasle guztiek hala eskatzen dugulako eta hor gaudela, eta hor egongo garela, ezta? Konpontzen ez den bitartean. Eta zer moduz joan zen komisioa? Ze erantzun jasotzen duten? Komisioa ongi joan zela esango nuke, parlamentari guztiek esan ziguten ulertzen zutela egoera, guztiek esan ziguten ez zela bidezkoa, ez zela normala zeuden soldatak eta zeuden soldata arrakalak. Espero zutela, batzuek ere esan zuten, espero zutela gure aldarrikapenak lortuko genituela eta beraien aldetik egingo zutela alzutena hori hala izan zedin. Baina, beste batzuek ere esan zuten, ulertuta ere dagoen dirua eta guztiendako dirua beti ez dagoela, ezta? Eta, gure aldarrikapenak zentzuzkoak direla, ulertzen dituztela, bat egiten dutela beraiekin, baina ikusiko dugula zenbat diru dagoen, ezta? Hori zen gutxi gora bera bereziki gobernuaren aldetik jaso genuen erantzuna. Itxaron behar duzue hurrengo urteko aurrekontuei, bai, diru gehiago bideratzen duten horretara? Bai, nik eta behin bai, ikusi behar dugu, aurrekontuetan Nafar gobernuak diru gehiago ematen dion unibertsitateari edo ez, eta bigarrena, behin unibertsitateari ematen zaiola diru hori, zer egiten duen horrekin, ezta? Ze, horretaz ez dut hitz egin, baina pixka konplexua ere bada, ze guk negoziatzen dugu soldata unibertsitatearekin, baina unibertsitateak negoziatzen du konbenio baten bidez gobernuarekin zenbat diru emango dion gobernuak unibertsitateari, bai? Eta gero diru hori unibertsitateak kudeatzen du. Orduan, nolabait esatearren guk aldarrikapena egiten badiogu ere errektoretzari, errektoretzak egiten ahalko ditu gauza batzuk edo ez, segun gobernuak zenbat ordaintzen duen. Baina aldi berean, behin dirua daukala, unibertsitateak erabaki dezake diru horrekin zer egin, ezta? Orduan, horregatik eskatzen diegu bai Nafar gobernuari diru gehiago inbertitzea, hori ez dudala esan, baina gaur egungo lege berriak eskatzen dio Nafar gobernuari kasik ordaindu behar diola unibertsitateari, gaur egun ordaintzen dionaren bikoitza, hitz egiten ari garela diru askori buruz, eta bigarrenik, behin unibertsitateari ematen diotela dirua, gure aldarrikapena errektoretza taldeari da, daukazuen dirua ondo banatu eta gure aldarrikapenak entzun itzazue, ezta? Langilegoaren 75% gara, oso modu prekarioan lanean ari gara, eta ez daudelako prest horrela jarraitzeko. Eta unibertsitateko rektoretzarekin egon zarete hizketan? Bai, rektoretzarekin hori esan bezala negoziazioak hasi genituen urtarrilean. Beraz, bide luzea daramagu horren inguruan, eta aldi oro elkartzen gara gauza guztien inguruan hitz egiteko. Momentu honetan, soldaten inguruan eztabaidatzen ari gara, adostasun batetara iristen algaren.
espero dela iritsiko garela. Ze puntutan zaudete orain? Ba, justo hor, bai, hitz egiten ari gara soldaten gaiarekin, bai? Beste hainbat gairekin edo lan hitzarmenak dituen gai askorekin aurreratu genuen, badaukagun lan hitzarmena oso aurreratua, baina orain gaude, bueno, puntu handienetako batean, bai, direla justo soldatak, eta hor gaude. Gure eskaerak egiten, errektoretzak ikusten aber posiblea den, ez den, momentu horretan justo hor, askoz gehiago ezin dut esan, ze momentu honetan eztabaida horretan gaude, bai, baina horretan ari gara orain. Eta arazo hau ez bada aldatzen edo asko luzatzen bada, zer egiteko prest zaudete? Bueno, unibertsitatean argi dugu ez dugula onartu behar egoera honekin jarraitzea, urte asko dira modu prekario batean lanean ari garela, lege berri bat dago eta beraz aukera berri bat dago prekarietate horrekin amaitzeko, ez dugu ulertzen egon daitezkeen justifikazioak orain eskatzen dugunari aurre ez egiteko. Eskatzen duguna ez da beste munduko ezer, esan dut, eskatzen dugu beste unibertsitateetan kobratzen dutena kobratzea, ez gehiago, ez gutxiago, besterik ez. Eta beharrezkoa baldin bada, mobilizazioekin jarraitzera, jarraituko dugu. Eta ikusiko dugu noraino iritsi behar den. Gustatuko litzaidake pentsatzea ez izatea beharrezkoa. Baina beharrezkoa izango balitz, unibertsitatea gelditzea, greba mugabe bat egitea, gauza guztiak mahai gainean daude. Eta langile asko prest dago horrelako erabakiak hartzeko, berriro diot. Pentsatu nahi dut negoziazioak bide honetik joango direla eta ez dugula ezer egin behar izango. Baina prestutasuna egon badago langileen partetik, beharrezkoa dena egiteko gure lan baldintzak duinak izan daitezen. Bueno, Aritz, ja bukatzeko, ezakit zerbait gehiago komentatu nahi duzun, zerbait ahaztu zaigun? Bai, gauza bakarra, esatea, oso garrantzitsua delako, ez da, orain arte hitz egin dugula lanaldi osoan gauden irakasle eta ikertzailei buruz, baina badagoela beste sektore bat oso handia, dela irakasleen 40%aren bueltan, gutxi gora bera, joaten direla bakarrik ordu batzuk ematera unibertsitatera, irakasle elkartuak direla. Hau da, bada jende bat bere enpresan edo lan munduan duen esperientzia eramaten duela unibertsitatera, eta beraz, klase konkretu batzuk ematera joaten da, ez gehiago, ez dauka ikerkuntzarik, ez dauka gestiorik, ez ditu bestelako lanik, eta beraien egoera oso prekarioa da ere bai. Zergatik, gaur egun ez zaielako ordaintzen egiten duten lana. Modu simple batean esan dago, esan genuen ere parlamentuan. Kontratatuak daude klase emateko eta tutoretzak izateko. Baina noiz prestatzen dituzte azterketak, noiz zuzentzen dituzte azterketak, noiz egiten dituzte beste irakasleekin bilerak, noiz joaten dira departamentuetako bileretara, urtero eskatzen zaizkie formazio kurtsoak jasotzea. Bakarrik kontratatzen baldin zaitut klase emateko eta tutoretzan ikasleekin egoteko, noiz egiten duzu beste lan hori guztia? Beraien denbora librean. Eta beraiek ere oso nekatuta daude dagoeneko, bada jende bat lan munduan beraien lana duena, eramaten duena ezagutza hori unibertsitatera, oso garrantzitsua dela, eta garbiki hitz egin da. Doainek egiten ari dira lan hori, eta ulertzen dugu hori ere horrek ezin duela horrela jarraitu. Jende hori joaten da unibertsitatera beraien ezagutza eramatera, oso garrantzitsua da beraien lana, oso ongi egiten dute gainera, eta bada garaia egiten duten lana ordaintzeko, besterik gabe. Kontutan izan behar da lan bat egiten dutela, azterketak zuzendu eta abar luze bat, eta hori ezin dutela beraien denbora librean egin. Bai, hau entzuna nuen gainera ez da berria, hau aspalditik da horrela. Bai, esango genuke hau, arazoa gehien bat Boloñaren garaitik datorrela. Boloñak ekarri zuen aldaketa oso sakon bat unibertsitatean. Ordura arte ebaluazioa ezen jarraia, ebaluazioa normalan izaten zen, ikasgaiaren amaieran azterketa bat zenuela, ez zegoen ezer gehiago, eta horrek irakasleari lan volumen bat eskatzen zion. Baina Boloñak ekarri zuen ebaluazio jarrai bat, beste gauza askorekin batera, askoz ere lan burokratiko gehiago, koordinazio lan gehiago, eta baina gehien bat ebaluazio jarrai bat. Ebaluazio jarrai bat egin behar bada horrek eskatzen du denbora gehiago, baina kontratuak ez zaizkie aldatu.
Bologna aurreko kontratuekin jarraitzen dute. Eta beraz, bai, oso aspalditik dator, bai, Bolognaren garai horietatik. Bueno, Aritz, mil esker gurekin hitz egiteko tartetxo bat ateratzeagatik, eta ea zer moduz joaten den zuen arazoa. Mil esker zuei aukera emateagatik ona etortzeko, gure arazoa eta gure problematika azaltzeko, eta espero dezagun elkarri ikusten dugun hurrengoan berri hobeagoekin hitz egiten ahalko dugula. Hori da, bueno, ondo segi. Berdin, agur. Gaurko eta asteburuko eguraldia ikusiko dugu. Gaur, ostirala eguraldi lasaia izango dugu. Leku batzuetan behe lainoa ez du jasoko goizerdira arte, baina gainerako tokietan goizean ostarte zabalak izango ditugu. Erdi mailako hodei eta goi hodei batzuekin. Arratsaldean hodeiak ugaritu egingo dira eta baliteke han-hemenka tanta batzuk egitea. Hegoaldeko haizea ibiliko da eta arratsaldean zakartu egingo da. Temperatura maksimoak pixka bat igoko dira. Larunbatean hodeiak izango dira nagusi, batez ere hegoaldean non tarteka euria egingo duen arratsaldean eta gauean. Ipar isurialdean euria gutxiagotan egingo du. Euri hodeiek kostaldera iristerako euri karga galduko dute. Hegoaldeko haizea ibiliko da, bolada gogor batzuekin kostaldean eta mendi inguruetan. Temperatura maksimoak suabeak izango dira eta maksimoak 25 gradura irits daitezke kantauri isurialdean. Igandean udazken giro atsegina izango da. Lanbroa eta lainoa sortu arren goiak nahiko garbi egongo dira, eguzkitsu hasiko da eguna. Arratsaldean hegoaldetik hodeiak iritsiko dira, baina ez dute bustitzeko gaitasunik izango. Hegoaldeko haize suabea ibiliko da eta kostaldean brisa ibiliko da arratsaldean. Temperatura maksimoak beste pixka bat igoko dira. Kaixo, lehen esan bezala, oraingoan Koldo Martinezekin gaude. Kaixo, zer moduz? Oso ongi, ikusten hauzu, ez da? Oso ongi. Eta pozik zuekin egoteaz. Eta gu ere pozik hemen egoteagatik gurekin. Oso. Eta, bueno, zer moduz egun lehenengo egun hauek? Begira, agur egin nion udalari ostegun gabean, zen pleno ura gabeko 11 eta 4 bukatu zen, baina gero, bai ostiralean, larunbatean, igandean, atzor arte, gauzak nituen egiteko, aldez aurretik programatutak neuzkanak, eta atzo izan zen, nolabait esateko, nire jubilatu lehen eguna. Beraz, atzoko eguna oso ongi, Donostiara joan nintzen nire Arrasateko kuadrilarekin bazkaltzera, eta primeran oso pozik, eta gaur zuekin berriz ere, ez dakit, oraindik ez dut lana guztiz utzi, ez? Baina, ongi nago, ongi sentitzen naiz, esan nuen bezala nekatu egiten naiz, hori egia da, eta nolabait kezkatuta nago, zeren oraindik ez dakit nire bizitzaz zer egingo dudan. Inoiz ez zait gertatu, eguneko 24 orduak niretzat izatea. Eta horrari naiz, bilatzen, ea zerbait, konbentzitzen hauen zerbait aurkitzen dudan. Bueno, oraindik ez zara hasi horrekin, ez? Ez, oraindik ere ez. Hasieran arraroak egingo zaizkizu. Bai, bereziak izan ziren, zen, ez dakit, udaletxera 8 egoteko, 7 gutxitan jeikitzen itzen, eta orain, askoz lasaiago jeikitzen naiz. Lasai jeikitzen naiz, lehen bezala egunkariei bueltatxo bat, begiradatxo bat ematen diet, eta batean, ez dakit, 10 erdiak, ez? Eta, ai ama, ze azkar doan bizitza, ez? Baina, bai, ondo, ikusiko du, lasai. Lasai ez dagoena nire bikotekidea da. Esaten ari baizait, nik ez dut elefante bat etxean nahi. Eta nik ere, noski ez dut elefante bat etxean izan nahi. Bueno, aurkituko duzu zer egiteko. Bai, seguru baietz. Eta, ondo iruditzen bazaizu, igual joango gara hasierara, eta noiz sartu zinen politikan?
Urte asko dela. Ba, begira, ni 18 urte nuela sartu nintzen EJASen, Euskal Herriko Alderdi Sozialista deitzen zen alderdi bat. Denpoan hartan noski alderdi guztiak mugimendu nazionalekoak ez ezik, debekatuta zeuden, eta EJAS izan zen, EJAS horrek denbora gutxi iraun zuen, zeren beste batzukin bildu ginelako eta JASi sortu genuen, Herriko Alderdi Sozialista iraultzailea, KAS alternatiba bultzatu zuena. Beraz, begira zer nolako aitonaren istorioak ari natzaizu kontatzen, ez da? Bai, 18 urtekin, EJAS eta berehala JASi. Eta zergatik erabaki zenuen politikan sartzea? Bueno, a ber, nik esango nuke bi arrazoi nagusi daudela, ezta? Alde batetik, nire aitona, Jose Antonio Uriona Barrenetxea, fusilatu egin zuten, tropa nazionalak Arrasaten sartu zirenean, eta hil egun bat lehenago karta bat idatzi zuen, eta eskutitz hori familiara ailegatu zitzaion. Eta nik banekien karta hori hor zegoela. Eta umetan jakin izan nuen hori. Eta noski ez zidaten inoiz irakurtzen utzi. Baina, arratsalde batez, gutxi gora bera, banenkien non zegoen eskutitz hori, eta hartu egin nuen, irakurri egin nuen, ezkutuan noski, eta benetan unkitu nindun erraietaraino ukitu ninduen. Eta beraz horrek nolabaiteko antifascista bat sortu zuen eskutitz horrek nire baitan. Eskutitzak bazuen baita ere beste gauza bat, aitonak bere seme alabei esaten zien gauero Agur Maria bat errezatzea gomendatzen zien edo. Horrek ez du nigan inolako eraginik izan. Baina antifascista izateaz bai. Eta karo, nik ez genekien zergatik hil zuten aitona, baina, abertzalea zelako, bere emaztean, amama, nerea izan den amama hori oso abertzalea zen. Eta beraz, alde batetik, abertzaletasun hori eta fasismoaren kontrako sentimendu hori. Eta areago esango dizut, ni 17 urtekin, 1970an, Ipar Ameriketan urtebete eman nuen. Eta han bizi izan nuen demokrazia, askatasuna arlo askotan, eta hemen oraindikan Euskal Herrian eta estatu osoan oso giro diktadura baten pean bizi ginen, ez zegoen inolako askatasunik ezertarako, eta 17 urterekin demokrazia eta askatasunak bizitzen dituzunean, bueltatu nintzen, bi gauzak elkartu nituen, eta politika beharrezko tresna bat zela guzti hori lortzeko, eta sartu nintzen. Eta nolakoa izan da zure ibilbide politikoa? Begira, nik esan bezala, JASin, nolabait esateko, hasi nuen ere ibilbide hori, JASiren lehen kongresuan utzi egin nuen alderdia. Beraz gutxi egon zinen. Bai, JASi eta oso lotuta zeuden. Eta guk JASi sortu genuenean, batzuk, JASi sortu genuenean, pentsatu genuen ze inozoak ginen, ze tontoak, ze ergelak ginen. Pentsatzen genuen alderdi politikoak talde armatuak baino indar gehiago izango lukeela, izan behar lukeela, eta noski, talde armatu badagoenean, armak dituztenek irabazten dute, boterea daukate, eta besteak dira talde armatuaren menpe daudenak. Eta hori ikusi nuenean, lehen kongresuan, nik ez nuen hori onartu, ezin nuen hori onartu,
aldiz guk uste genuen batzuk, jasin geunden batzuk, noski, uste genuen jasi potente bat egiten bagenu, eta lortzen bagenu jasik benetan indar potente bat izatea, eta desagertzen joango zela. Nik esango nuke, ia alderdiaren baitan egin genuen, kongresu horren baitan egin genuen lehen bozketan, argi eta garbi geratu zela hori ez zela horrela izango, eta alde egin genuen, hainbat eta hainbat jasiko militantek momentu hartan. Konkretuki, Nafarroan, ia guztiok, bizpahiru ez ezik. Eta hortik pasatu nintzen, egondu nintzen hor, beste batzukin nolabait basamortua gurutzatzen, eta talde handiak nolabait aipatzeko, denbora bat pasatu zen, eta Euskadiko Ezkerran sartu ginen. Euskadiko Ezkerran niretzat izan zen oso ilusio handia sortu zian zer bat, koalizio bat, ilusio handia. Alde batetik abertzaletasunan hasten zuelako demokraziarekiko, demokraziaren aldeko borrokaz. Eta ni oso gustora sentitu nintzen Euskadiko Ezkerran eta oso nerea egin nuen Euskadiko Ezkerra. Juan Mari Bandrez antzegon, Mario Onaindia ere bai antzeuden. Eta hainbat urte pasata, bai Juan Mari Bandrez, bai Mario Onaindia, alderdi sozialistara pasatu ziren, nire tristurarako. Nik ez nuen pauso hori eman, nik kanpoan geratu nintzen, eta oso kuriosoa, ez dakit. Euskadiko Ezkerrari dedikatzen nion denbora, tesia egiteari dedikatu nion. Eta beraz, nolabait esango nuke, ni gaur egun doktore, medikuntzan doktore, ez lizentziatu baizik eta doktore baldin banaiz, nolabait, hoiei zor diet, ez da, zeren, geratu nintzen nolabait, umezurtz, politika mailan umezurtz, eta orduan, ordu guzti horiek tesia egiteari dedikatu nizkion, tesia egin nuen, eta alegatu zen momentu bat, non hainbat eta hainbat nafar, abertzale, ezkertiar, demokrata, sentitzen genuen, beti naiz eta politikan sartuta egon, politikatik kanpo geratzen ginela. Erabaki postuetatik kanpo geratzen ginela, ez da? Eta nekatuta geunden. Eta beste zerbait behar genuela, argi eta garbi ikusi genuen. Eta, hasi ginen, lehendabizi independente batzuk biltzen, hor sortu genuen talde bat, zabaltzen, deitzen zena, independenteak batez ere biltzen zuena, eta geure egoera txiro eta pobre horretaz nazkaturik geundenak, eta hasi ginen pentsatzen, alderdiak, boterera sekulan ailegatu ez ziren alderdiak, eta gurekin neurri batean bentsat ados zeuden alderdiak batu egin behar genituela, ez? Eta hasi ginen hizketetan, hainbat eta hainbat alderekin, eta zorionez, Nafarroa bai sortu genuen. Nafarroa bai niretzat oso nire bizitzan, eta Nafarroko bizitza politikoan oso garrantzitsua izan da, joan zen egunean, kazetari batek esan zian, oraindik Koldo gogoan daukat, non, eta nola, bilera batetan, Nafarroa bain, alderdiei, eta han bildutako guztiei, baina batez ere alderdiei, nola esan nien, begira nazazue begietara, eta entzun ezazue. Zuetariko norbaitek, egoengatik, botere nahiagatik, alderdikeriagatik, Nafarroa bai utzi eta usten badu, nire madarikazio hutsa sentituko duzue zuen bizitza osoan. Eta zer gertatu zen? Noski, Nafarroa bai sortu, Nafarroa bai oso garrantzitsua izan zen, Nafarroa bai gabe 2015an Nafarroan eman zen aldaketa politikan.
politika mailan. Eman zen aldaketa historikoa ezen inolaz ere lortuko. Bueno, esan bezala alderdi batzuk alde egiten hasi ziren, guk eta, en fin, batzuk, eta nik hoien baitan Nafarroa bairi eutsi genion, eta geroa bai sortu genuen, geratu zen alderdiarekin, EAJ, geratu zen, soilik alderdien artean, eta independente asko. Independente hoien artean, orain dela 2 urte, pandemia pilpilean zegoenean, geroa sozialberdeak sortu genuen, eta, bueno, hori izan da pixka bat nire ibilbidea, ibilbide luzea, 71 urte daukat, beraz, nire bizitzan gauza asko aldatu dira, eta politikaren mailan ere bai, Nafarroan gertatu den bezala ere. Wow, nekatuta sentitu naiz ja, gauza hauek kontatzean. Partiduaren barruan kargu ezberdinak izan zenituen, ez da? Bai, ni medikua naiz, esan dut, begira. Nik beti esaten dut, mediku izateari ez zaiola inoiz uzten. Medikua naiz eta jubilatuta egon, baina medikua naiz. Eta, ez dakit zergatik dator. Bai, eta nire mediku lanarekin noski jarraitzen nuen, nik mediku lanetik bizi nintzen, eta bai, alderdi guzti horietan, nolabait esateko, nire garrantzia izan du nire pertsonak. Zergatik, alde batetik nik esango nuke, adibidez, frankismoan jendea beldur zegoelako, alderdi ilegaletan sartzeko, jendeak ez zuelako denborarik, bastakit seme alabak zituztelako, edo nik ez dakit zer, baina bai Jasin, bai Euskadiko Ezkerran, bai Nafarroa, bai Geroa, bai nire kargutxoa izan dut beti, kargo eta karga, baina, bueno, ez diot, nik horri ez diot hola garrantzia handirik eman zena. Azken finean norbaitek egin behar zuen, eta niri tokatu zitzaidan, eta beste batzuk baino libreago nintzen, edo ez neuken beste batzuk zeuzkaten behar horiek, ez dakit aurren zaintza eta bar, eta agian beldurrik ez da ere, agian ez dakit inkonsiente bat naiz, ez dakit. Eta, bueno, kargu eta kargak hartu nituen, baina beste, ni beti izan du naiz parte hartzearen aldekoa, ez? Eta egia da, hainbat eta hainbat alditan, politikan zaudenean, erabakiak zuk zeuk hartzen dituzu, eta gero badieraziko diezu bestei zer erabaki hartu duzun, edo zergatik eta jazta, ez? Eta kitxo ez da zer gertatzen. Bueno, bai. Eta gainera denetarik izan zara. Barka? Denetarik izan zarela, Iturraman zinegotzia ere izan zinen, parlamentaria, senataria. Bai, egia da. Begira, nik jubilatu nintzen 2015ean, ni ninduan Usue Barkosen zerrendan, 3. Usue Barkos lehena, eta gobernu lehendakaria izatera ailegatu zen, 2. Manu Ayerdi, kontseilaria, gobernuan sartu zen, 3. ni neu nintzen eta geratu nintzen parlamentuan, Usuek eta Manuk eta gobernuak egiten zituzten gauzak defendatzeko. Ongi egiten zituztenean ere bai, hori zailena da. Eta 2015ean, hori mediku lanari utzi nion. Beraz, egondu nintzen 4 urte parlamentuan, eledun bezala, gero abaiko eledun bezala, gero parlamentari hautatua izan nintzen baita ere ondorengo legealdian, baina berehala senatari autonomiko izendatu ninduten, Madrilen eman nuen 4 urte zoragarri, benetan oso polita eta oso aberasgarria, eta ni oso gustora sentitu nintzen senatuan. Eta hor, medikuntzarekin jarraitzen zen? Ez, 2015ean utzi nuen, bai. Ja, banituen 72 urte, 2015ean, ni funtzionari nintzen, medikuntza publikoan lan egiten dugun guztiok bezalaxe hemen Nafarroan, eta nik jubilatzerik neukan 60 urtekin, baina oso gustora sentitzen nintzen
uzin, ospitaleko uzin, eta jarraitu nuen, 3 eta 2 urte izan nuen arte, eta zerrendan 3. postu horretan joan nintzen arte. Eta beraz, eta senatu, eta ari nitzaizun esaten, senatuko esperientzia oso aberasgarria, oso polita, oso ederra izan zela, oso positiboa, ni oso pozik atera nintzen senatuan egindako lanaz. Egia da, senatuan bat zara, eta beste guztiak, en fin, ez? Eta baten ahotsa entzutea, oso zaila da, baina nik uste dut lortu nuela nolabait, geroa bairen ideiak, asmoak, kezkak, Nafarroaren hiritarren kezkak bertan azaltzea. Eta bat zarenean, inor gutxik egiten dizu kasu, hori ere egia da. Baina zeure tresnak erabiliz eta nik uste dut ailegatu ginela hainbat jendearengan. Eta senatukoa bukatu, eta zinegotzi izan du naiz urte betez. Wow, ez da gutxi. Ez da gutxi. Bai, egia da, nik uste dut nahiko lan egin dudala, 9 urte egon naizela politika profesionalean, nolabait esateko, eta denbora unea zela alde batera uzte egitea, eta beste batzuk, orain arte nik egindako lana, beste batzuk egiten has daitezen, ez? Eta zure ibilbidean zehar, ze garrantzi eman diozu euskarari? Bueno, euskara beti izan da nire kezketako bat. Nigo hartzen naiz baita ere, hau ez dizu kontatu zen, hainbat gauza dago, kampion deitzen zen, kampion ikastetxea edo kampion ikasgelak, oso ni medikuntza ikasten ari nintzenean, zegoen hor kuria ez, ez naiz goratzen ze kale den hori, hor bagenuen piso bat, eta piso horretan euskarazko klaseak ematen genituen. Gero hortikan, nik ez dakit nik eman nuenan hainbat eta hainbat euskaldun sortu dut. Arlo horretan, bale? Eta ez dakit, hainbat urtez euskara irakasten eman ondoren, nik ja utzi egin nuen, eta gero sortu zen kanpion oain komedia eskalean dagoen. Kanpion horretan ere, ez dakit, nik urte bete edo, eman nituen euskarazko klaseak. Euskarak beti izan dudan niretzat kezkatu nauen gai bat, kezkatu nauen gai bat, alor bat. Eta nik uste dut euskararen arloan ere aurrera pauso handiak eman ditugula Nafarroan. Naiz eta, gazte zarenek, oraindikan ikusten duzu eta normala da eta egia da, euskara Nafarroan ez dela baloratua behar duen haina. Eta hori guztiz egia da. Baina aurrera pauso galantak eman ditugu, hartzen badugu euskararen egoera orain dela 20 urte, 10 urte, euskarak aurrera egin du arlo askotan. Inoiz ez da egon, adibidez, euskarak momentu honetan jasoten duen laguntzarik. Momentu batean ez zegoen ezer euskararentzat. Orain laguntzak badaude. Gutxi, txikiak, agian bai, baina atzera begira ikaragarrizko pauso, aurrera pauso bat eman da. Ez dakit, gobernuko presidente bat Usue Barkos ailegatu arte, ez zuen sekulan bere hitzalditxoak edo, bere deklarazioak, aitorpenak, adierazpenak, egunon batez hasi. Orain hori entzun dugu. Eta batzuk esatu du, bai, eta hori zer da, horrek asko suposatzen du. Suposatzen du, nolabait, batzuk hasi direla onartzen euskara ere Nafarroan hizkuntza dela. Eta hori aldaketa handia da. Badugu euskararen arloan eman beharreko kriston eman behar aurrera garrantzia duten aurrera pausoak, adibidez. Ez da normala
inondikan ere ez da normala, Nafarroa 3 arlo ezberdinetan zatitua egotea euskararekiko. Ez da normala Iruña euskaldunen den hiria Nafarroa osoan zona mistoan egotea. Zonak egon behar badira, ni ez nago horrekin ados, baina legeak horrela dio, ez da onargarria Iruña zona mistoan jarraitzea. Euskaldun gehienok, Nafarroan euskaraz mintzo garen gehienok Iruñan gaude. Eta zergatik zona mistoa? Zona euskalduna beharko luke. Gainera ere da Nafar guztien erdigunea. Bai, hala da. Eta oraindik ez, oain euskararen legea deitzen dena, zeren onartu zenean, Baskuentzeren legea zen, pentsa, hori izatea ere, da, en fin. Horrek ere ematen dizu, nola gauzak nola aldatzen joan diren, bueno, zer esan behar dizun. Bueno, eta euskararen legeak argi eta garbi esaten du, herri batek, gehiengoz eta bar, eskatzen badu zonalde batetik bestera pasatzea, pues ya está, errealitate horri aurre egiteko, onartu egingo dela eskakizun hori. Eta ikaragarria da, momentu honetan ere, alderdi sozialista batek hori onartu ez izatea. Penagarria da. Baina, gauza horiek azpimarratzen ditudan bezala, beste maila batetan ere esaten dut, askoz hobekiago gaudela. Geroz eta batez ere gazteen artean, nerabe eta gazteen artean, euskara gehiago ezagutzen dela. Baina badugu kriston erronka bat. Gauza bada euskaraz jakitea, eta beste bada euskaraz hitz egitea. Eta nik uste dut, bigarren alor honetan, eskaz gabiltzala, ez goazela ongi. Ni bizi naiz Iturramako instituto ondoan, eta errekreoetan eta gaztelera besterik ez da entzuten. Eta hori oso penagarria da. Eta hori ez da, PSOEren errua, Bilduren errua edo Geroa Bairen errua. Hori geure errua da. Geure errua da. Hori, esaten dute gertatzen dela Iruñan, gero bazoaz herrietara eta han ez da hori gertatzen. Ditut lagunak unibertsitatean egin ditudanak, etortzen zirela adibidez sakanatik eta esaten zuten. Harrigarria da jendea apuntatzen dela euskarazko klaseetara eta gero atsedenaldietan hitz egiten dutela erderaz. Baina eta egia da, eta hori egia da, egia izan daiteke. Baina zergatik egiten dugu hori? Zer aldatu behar dugu Iruñan gaudenean euskara ere zera erabiltzeko? Eta ni ez nau lasai uzten, hori, sakanara doazenean euskaraz egiten dute, eta zer? Esan nahi dut, euskarak guztietarako balio du. Goatzen naiz, Pedro Miguel Etxenikek, Espainiako ministro bati esan zionean, ministroak esan zion, fisika nuklearraz hitz egiteko euskarak ez zuela balio, ez? Eta Pedro Miguel Etxenike erantzun zion, fisika nuklearraz ez badakizu, ez euskaraz ez gazteleraz, ezta? Euskara jakinda, zergatik ez dugu erabiltzen. Eta ez zait balio, hor txokoren baten, kuadrilla txiki baten, herrietan, Iruñan egin behar dugu, eta arlo guztietan. Parlamentuan, udaletxean, eta gutxi egiten dugu euskaraz. Euskaraz dakigunok udaletxean, ez dakit, hainbat gara, eta ia beti gazteleraz egiten dugu. Parlamentuan, nik esango nuke gauza bera gertatzen dela. Eta zergatik, badibidez, gauzatxo bat komentatuko dizut. Nik adibidez txio bat gazteleraz egiten badut, atsegin dut, ez dakit, demagun, 300 atsegin dut jasotzen du. Euskaraz txio berbera, euskaraz egiten badut, 15. Beraz, hausnarketa sakon bat egin behar dugu, zergatik jakiteko, benetan jakiteko, zergatik hori gertatzen zaigun, zergatik guk ere gauza bera egiten dugun, eta egoera triste horri buelta emateko.
Eta zure ustez, euskara politikarekin, esan behar nuen lotuta, baina kondenatua dagoela? Begira, nik uste dut euskarak izan dituen etsairik handienak, alde batetik frankismoa izan da, eta bestetik eta. Eskuinak, Espainiako eskuinak, Nafarroako eskuinak oso argiak, oso inteligenteak izan ziren euskararen txarrerako, etaren indarkeria eta euskara lotuz. Erabili egin zuten, etak zera nahi du, euskara erabili nahi du, independentziarako, eta oraindik ere olako gauzak entzun ditugu gaur. Eta hori onartezina da. Ni goratzen naiz, 1978an edo, Bilduri esaten hemen, Iruñan esaten diotenean, alkateari esaten diotenean, indarkeria, etaren indarkeria ez duela salatu eta hola, Joseba Zironek beti aipatzen du, ez naiz ze urtetan, ez naiz oso ongi oroitzen, berak ere parte hartu zuela oain kontatuko dizudan ekitaldian. Etak momentu hartan norbait hil zuen, eta Iruñako kultur mailan mugitzen ginenok, adierazpen bat atera genuen, esanez, ez gure izenean. Horretan, Joseba Ziron zegoen, ni ere banengoen eta beste asko. Esanez, ez ezazu esan, euskara eta euskal kultura defendatzeagatik ari zarela borroka armatua edo indarkeria erabiltzen ari. Eta ni goratzen naiz ekitaldi hartara, salaketa ekitaldi hartara, adibidez, Diario de Navarrakoak ez direla agertu ere egin. Zergatik? Segurazki alde batetik, pentsatzen zutelako, oso gauza txikia zela, lelo batzuen lelokeria bat, eta beste alde batetik, argi zutelako eskuinari ez zitzaiola komeni euskararen alde eta euskal kulturaren alde geunden batzu, etari argi eta garbi ezetz esatea. Beraiek, segurazki, nahiago zuten, gauzak horrela jarraitzea, eta euskara, euskal kultura eta indarkeria saku berean sartzea eta horrela egitea, ez? Bai. Erresagoa da. Bai, noski. Eta ni goratzen naiz, baita ere, kontatuko dizut beste pasadizo bat. Momentu batean, ni banengoen Euskara Kultura Elkargoa deitzen zen talde baten, euskara eta euskal kultura eta defendatzeko asmotan, eta batean erakunde batek sortu zuen oso modan jarri den leloa, euskaraz bizi nahi dut. Eta, karo, nik uste nuen, eta oraindik gauza bera pentsatzen dut, leloa ongi dagoela, euskaraz bizi nahi dut, baina Nafarroan, gure Nafarroa honetan, oraindik euskararekiko hainbat jarrera, kontrako jarrera dagoela ikusita, askoz inteligenteago izango zela, euskaraz ere bizi nahi dut. Nik euskaraz bizi nahi dut noski baietz. Eta gazteleraz ere bai. Eta ingeleraz ere bai. Eta abar, ez? Baina, karo, esatea euskaraz bizi nahi dut, nolabaiteko aizkorada bat da geure bizitzan, Nafarron arteko bizitzan. Eta nik beti esaten nien, euskaraz ere bizi nahi dut. Ez nuen zorterik izan, noski, ez nuen borrokatxo hori irabazi, eta euskaraz bizi nahi dut. Atera da, garaile ez da, eta bai, euskaraz bizi nahi dut, baina nik uste dut oso garrantzitsua dela argi eta garbi esatea euskaraz ere. Zeren geure hizkuntza propioak, euskararen legeak argi eta garbi esaten du, eta geure historiak eta bar, euskara eta gaztelania izan direla geure hizkuntz propioak. Eta lortu beharko genukeena, lortu behar duguna, eta hori da behintzat nire amets horietako bat,
maila berean jartzea euskara eta gaztelera geure bizitzan. Biak direlako geureak. Euskara gurea da, egia da, gaztelera ere bai. Dagoen kezka edo diferentziarik nagusiena da, noski, euskara guk geuk erabiltzen ez badugu, galdu egingo dela. Gaztelerarekin ez da hori gertatuko. Baina euskara guk geuk, euskara dakigunok, euskara ezagutzen dugunok, ez badugu erabiltzen, galdu egingo dela. Eta hori da gure erantzukizun sakonenetako bat. Euskaraz hitz egitea. Bueno, lortzen den gutxinaka ere. Bai, nik uste dut. Jendeak ez badaki horrek ere limitatzen du asko. Bai, baina eta horregatikan euskararen arazoa nolabait despolitizatu egin beharko genuke. Despolitizatu egin beharko genuke. Entzuten diezu eskuineko alderdiei, karo, eske zuek ari zarete euskara politizatzen. Ez, gertatzen dena da, benetan euskararen aldeko lana egiten ari garenok, talde abertzaletan gaudela, alderdi abertzaletan gaudela, baina ongi etorriak izango zarete, zuek ere hasten bazarete euskara zuen jende artean, zuen lagunen artean, zuen alderdietan bultzatzen hasten bazarete, eta hori da, oraindik zoritxarrez gertatzen ez dena, ez? Bueno, azkenean dena. Altxor badela esaten dute, baina altxorrak badakizu hola kutxa eder batetan sartzen dira eta noizbehinka irekitzen duzu zera kutxa bilatzen duzu eta ze altxor polita eta hitz egiten duzu. Ez, euskara ez da altxor bat, euskara da geure artean komunikatzeko daukagun tresnarik ederrena, politena. Eta, zure ibilbidera bueltatuta, desbideratu garela pixka bat. Ez pentsa ez horren beste, baina bai. Zein izango litzateke, zein uste duzu direla zure lorpenik esanguratsuena? Gure lorpenik euskararen arloan edo politika? Bai, edo orokorrean. Nik esango nuke lorpenik handiena etaren desagertzea. Etaren desagertzea alde batetik oso garrantzitsua izan da, eta bestetik 2015ean Nafarroako gobernua Uxue Barkosen eskutan uztea. Lehendabiziko aldia izan zen, non alderdi sozialista ezen beharrezko, eta beste alderdi progresista guztiok bat egin genuen, gobernu bat osatzeko, eta Nafarroan aldaketa politiko historiko bat lortzeko. Eta hori, neurririk handienean, geroa bairi zor diogu. Lortu genuen, PSN eta UPN-ren arteko maitasun historikoa haustea, nolabait esateko, dibortzio hori lortzeko, eta nik sentsazioa daukat, dibortzio horrek ja ez duela bueltarik. 2015 izan zen no return puntu horietako bat. Hor, hautsi egin zen PSOE eta UPN-ren arteko betidaniko, nolabait esateko, harreman, maitasunezko harreman hori, eta Nafarroa beste ziklo politiko batetan sartu zen. Nik esango nituzke, bi horiek izan direla pausorik eta momenturik garrantzitsuenak. Eta orain, zinegotzi izan da, zer da pena gehien ematen dizuna guzteak edo erdira guztea edo? Bai, benetan dena usteak ematen dit pena, baina bereziki, badakizu nahi dugula, Iruña munduko pilotaren hiriburua egitea edo bihurtzea, eta horretarako noski pilotaren interpretazio zentro bat sortuko da, egingo da. Funtsak hasi gara jartzen, oraindik asko falta da, baina pena benetan ematen didana hori da, ez? Funtsak ikusi ditu dela, funtsak sortzen lagundu dudala, baina ez dudala zentroa osorik ikusi. Ikusiko dut, noski, zeren horrek ere epe bat dauka, baina ikusiko dut, baina ez zinegotzi bezala. Nik esango nuke hori, beste aldetik, nik uste dut hori dela pena handien ematen didana. Eta noiz hartu zenuen erabakia?
Bueno, bakizu, ja, ez dakit, hainbat hilabete dela, ja, esan egin nuen, prostatako minbizia neukala, jarraipena oso ongi egin didate, noski osasun publikoan, eta momentu batean operatu behar nintzela, operatu behar nindutela, esan ziaten, hori ere publiko egin nuen, eta, prostatako minbiziak gora behera handiak psikologikoki, ez? Zer aldaketa handiak ematen dizkizu edo sortzen dizkizu, baina batez ere tratamendua hartzen hasi behar nuenean. Nik uste dut hori izan zela momentua. Tratamenduak astenia sortzen dizu, ikaragarrizko astenia. Egia da, ni oso ongi sentitzen naizela, eta ikusten duzu, bizi-bizian nago, baina gero hori sofa bat ikusten dudanean edo aulki bat ikusten dudanean eseritzen naiz, eta da, ez? Eta hor hartu nuen ja udala usteko erabakia, gero arazoa izan zen noiz. Zeren olako zeretan zaudenean, sartuta zaudenean, beti daukazu sortzen zaizun gauza berriren bat, ez? Proiektu hau dago, mahai inguru bat egingo dugu, eta noiz, eta bastakit, urriaren bukaeran. Nire iloba batek, joan zan egunean, deitu ninduen, eta haizu, azaruaren 15ean, eskontza, beti dago, beti sortzen zaizu aitzakiren bat, ez usteko, udalean jarraitzen... Ez da momentu ona, Hori da, eta, momentu batean, baita ere, begira, bakizu, San Ferminetan korrida bat presiditu nuela, eta bertan abaniko, hortzadar koloreak zituen abaniko bat erabili nuela, eta esan ziaten, komentatu ziaten, UPN-ekoek zerbait egingo zutela horren inguruan. Eta, nik pentsatuan eukan, irailaren hasieran ustea, lehen plenoan, baina, jakin nuenean, UPN-ekoek hori erabiliko zutela, bronka egiteko, ez dinduzu hori eztabaidatu gabe utzi. Eta beraz, iraila eman dut. Momentu batean esan nuen, noiz, urriko lehen plenoan, eta horrela egin nuen. Eta psikologikoki zer suposatu zuretzako? Ez dakit, hori da, mediku lana utzi nuen bezel, ez dakit, sentitu naiz, aro bat bete dudala, mediku lana utzi nuenean ere, gauza behera sentitu naiz. Jazta, mediku lanetan aritzeari, jazta, bukatu diozu, eta jazta, era berri batetan, arlo edo une berri batetan sartzen zara. Eta oin, sentsazio berbera daukat. Une berri batean sartzen zara, eta, oain kezka badaukat, ez? 24 orduak niretzat, nola beteko ditut 24 ordu horiek, baina eske oraindik ia ez naiz jubilatu sentitzen, ez? Eta, lasai nago, badaukat kezka hori, noski, badaukat kezka hori, nahi dudalako, noski, ez dut elefante bat etxean izan nahi. Eta, baina zerbait agertu, gauzatxoren bat proposatu didate, lan administratibo bat, eta ez nago horretarako, noski. Ni oraindik oso bizia sentitzen naiz, eta bizirik jarraitu nahi dut, eta, zerbait egingo dut. Eta bukatu baino lehen, Kristina Ibarrolaren aurkako epaia atera da, eta zer daukazu esateko horren inguruan? Begira, bakizu, toreroek eta faena oso onak egiten dituztenean, ateratzen dira ate nagusitik, ez? Sentsazio hori daukat, ez? Azken finean, egia da. Zentsura mozioa gertatzen ari ginela, zinegotzi gazteenak eta zaharrena nintzen, karo. Badostu genuen 10 minutu ematea, bai Kristina Ibarrolari eta bai Joseba Soironi, euren defentsa egiteko zentsura mozio hartan. Baina gero pentsatu nun, 10 minutu asko dira, ez? Eta gainera, hemengo zentsura mozio hori
pilpilean zegoen, telebista guztietan, irrati guztietan, komunikabide guztietan, eta esan behar dutena, hainbat aldiz esan dute, ez daukate gauza berririk esateko. Eta orduan, Bildu, gero bai, Kontigo zurekin eta Alderdi Sozialistarekin komentatu nuen, iruditzen zait gehiegizkoa dela 10 minutu, hau luzatu egingo zaigu, 6 minutu emango diet, eta esan zuen, bueno, ongi, eta horrela egin nuen. Horrek zer suposatu zuen, Maria Caballero bertan plenoan tirano, diktador, eta holakorik, holako idainak botatzen hasi zen, eta esan zuten, tribunaletara eramango nindutela, eraman ninduten, eta ze polita, nik utzi, udala utzi, eta egun berean atera zen Tribunal Administratibo de Navarra delakoaren epaia. Esanez, ez nuela legez kontrako ezer egin. Eta beraz, atzera botatzen du epai horrek, UPN-ek esan zuen guztia. Beraz, lasai eta pozik, eta harro, eta harro. Oso ongi bukatu duzu. Bai, benetan pozik sentitu naiz. Eta nolakoa izan agurra? Agurra, begira, karo. Bronka guztien gainetik eta sarraski guztien gainetik, pertsona gara, ez? Eta, pleno horretan, azken puntua izan zen, hori nire udala utzi egingo nuelarena, eta, hori, pertsonak, politikariak baino edo politikaria izateaz gain pertsonak gara batez ere, taldekide guztiek agur esan ziaten oso era kariñoso batetan. Joseba izan zen lehena, eta gero Kristina Ibarrolak, eta gero, beste guztiek, ez? Egia esango izut, unkitu ninduen. Beste guztien agurroiek unkitu ninduten, egiazkoak zirelako. Nik bentsat horrela sentitu nituen, horrela sentitzen ditut. Gero gainera zinegotzi batzuk banan etorri zaizkit eta hori asko politago eta ez dakit izan da, baina bai, polita izan zen eta unkigarria. Eta gainera, publiko artean, han zeuden, gero abaiko hainbat eta hainbat lagun eta kide han zeuden, ez dakit, Unai Ugalde, Itxaso Soto, Maria Solana, Jon Gondan, Zizurreko alkatea, han zeuden, ez dakit, hainbat eta lagun eta kide, ez? Eta dena bukatu zenean, baltsatu ziren eta txalok hasi ziren, eta hori, bihotzean beti eramango dudan une horietako bat izan duzen nire agurrarena, noski. Orain tokatzen zaizu zer egitea pentsatzea. Bai, eta, izango dizut, kaleetan jendeak, egia da, minbizia dela eta utzi dudala, ez? Eta jende, zenbat jendek esaten dira, aurrera, osatuko zara, ez dakiz zer, 1000 esker egindako lanagatik, eta hori bai dela, nire bikotekidea aluzinatzen ari da, eta ni neu ere bai. Zenbat jente, era, adin, mota, ideologia, jaskera, ezberdinetako jendea ari zaidan, holako gauzak esaten, eta unkigarriena hori da. Kaleetan jasotzen ari naizen berotasun hori. Oso polita izan. Bai, benetan, benetan. Koldo, ez dago galdera gehiagorik. Zorionez. Horrela ez zara inbeste nekatzen. Bai. Eta, zuri eskerrak eman, onera gurekin hitz egitera etortzeagatik, eta beti izan duzun arrera onarekin. Bai. Deitu izan hau zuen guztietan etorri naiz, eta beti oso gustura egon naiz. Pixka bat sartzen zinen, adarra jotzen sartzen zinetean, edo behatza sartzen zinetenean, ere bai. Eta, ea zer moduz joaten den
zure etorkizuna eta zure osasun kontuak. Bale, ongi joango da, bakizu. Nik beti esaten dut, ezerk, ez inork, ez diezaizula irriparra kendu. Hori da. Bueno, ondo segi. Erki, mila esker bihotzez. Gaurkoz hau izan da dena, astelehenean itzuliko gara eduki eta elkarrizketa berriekin. Ondo segi, agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.